Hainbat jaialdidatik eta zinemetatik igaro ostean, primeran plataformara iritsi da Maspalomas filma. Aitor Arregik eta Jose Mari Goenak zuzendutako pelikula da, eta Goenagak berak idatzi du gidoia, oso pertsonala den eremu batetik. Maspalomas, konfinamendu psikologikoen, fisikoen eta identidade ezabatuen inguruko hausnarketa sotila eta oso ederra da. Gaur, klaketan, Maspalomas. Klaketa. Gaizka Izagirreren eskutik. Euskal zineari buruzko podcasta. Neurri batean, Maspalomas Moriartytarren lehen filmetara, loreak eta batez ere 80 egunean itzulera moduan uler daiteke, eremu intimistagoa, identidadea, historio garaikidea, euskaraz. Tonuari dagokionez, zalantzari gabe film hoien hildotik doa, baina mezuari erreparatuz gero, esango nuke antzandiagoa duela agian La Trinchera Infinitarekin. Ura Espainiako gerra ostean izandako errealidade triste baten kronika zen, baina entzierro psikologiko baten metafora gisa ere funtzionatzen zuen. Irteteko beldurrarena, pausoa ematearena. Alde horretatik Maspalomas, La Trinchera Infinitak simbolizatu zezakenaren kasu erreal bat izan liteke. Bere burua giltzapetzen duen eta ateratzea ausartzen ez den gizon baten istorioa. Naiz eta Vicente, Jose Ramon Soroiz, protagonistak 70 urte baino gehiago izan, Jose Mari Goenagak idatzitako gidoia eremu oso pertsonal batetik jaio da. Bere gogoeta eta ezin egon asko jasotzen dira istorioan. Eta hausnarketa hoien berri jakiteko, gidoiaren sormen prozesuan murgiltzeko, eta Maspalomas filma aletzeko, hain zuzen, klaketa podcastera gonbidatu dugu Jose Mari Goenaga. Ongi etorri. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ondo. Bai, hemen, abertze esaten egun, beti bezala, baina bueno. Nik uste ja pasa dituzun elkarrizketa, prentxaurreko eta guztieken hau errexe egingo dezula, Bai, bueno, ez dakit, baina ez pentsa, beti egia da azkenian errepikatu egiten dezula askotan esate dezun hori, baina elkarrizketa bakoitzean modu desberdin batean sentitzezea, así que ikusiko dugu. Bueno, ikusiko dugu, hain sartuko gara buruz bera Maspalomasen, baina Moriarty, bilakatu da nik uste, ez dakit konstiente zeaten, 2001 hasi zenuten ibilbidea, okerez baldin manaiz, eta ez dakit konstiente zeaten, edo hala sentitzen dezun, hasi zinatenetik 25 urte igaro diren honetan, nola evoluzionatu dezuten, eta nola bilakatu zeaten erreferente. Ez dakit konstiente zeaten, edo ez zuten hala sentitzen. Nik erreferente bezala ez dakit, baina baritzetela ja heldutasun batera, ez dakit onerako edo txarrerako, baina heldutasun batera bai iritsi garela, ez? Edo behintzat ez gehala ja gazte sortzaileak. Adinaren kontua da. Oipenarekin esaten dute pixka bat, baina bai egia da, azkeneko produkzio, nik esango nuke Markon eta Maspalomasen, eta bereziki Maspalomasen, gehiago begiratzen degula, hori, elkarrizketetan eta atzera. Ez? Eta ja nolabait zubiak egiten dituzula gure lanen artean, eta badagoela nolabait baitere gure aldetikan edo konstientzia bat, gure obrarekiko edo kontzientzia eta konstientzia bat, ez? Eta alde hortatikan bai heldutasun bat nabaritzen dezu. Horrek ez du esan nahi heldutasuna ez det kalitatearekin lotzen, baizik eta urteekin eta bide bat eginda dagoela, ez? Erreferente bezala, ez dakit, pentsatzen dut batzuentzako bai, baina baita ere, referente bat izan daiteke hortikan aldentzeko, ez? Esan nahi dut egia da, azkenean, horre nik uste dut gaudela, zuzendari batzuk edo, gutxi gora bera, garai berean atea ginanak, ez? Kixita Telmo, Koldo Almandoz, eta bar, eta nolabait, denborarekin ez, eta pixka bat atzera begiratuz berriro, bai, eta gauzak dimensionatuz, denborarekin dimensionatuz, badagoela hor nolabaiteko belaunaldi bat, ez, eta pentsatzen dut gauza batzuetan hori azpimarragarria dala, ez. Orduan, nahi bai iruditzen zaitu hain badagoela generazio berri bat, ez, gauza berriak egiten, eta behaientzako erreferentea edo ez garen edo ez garen, ez dakit. Agian, nolabait, agian jarraitzeko ez, baina bai behintzat ikusteko, hau aurretikan eginda eta hain non gaude. Ez? Bai, erreferente
bai zinegile berrientzat, baina batez ere nik uste agian, hau ez dakit sentitzen duzuen ere, ikusle orokorrarentzat, Moriarty hitza irakurtzen duen bakoitzean, Moriartytarrek pelikula esainatu dute. Ez du sentitzen ja hori jendearentzat badela berme bat zigilu bat esaten duena, Moriartytarrek pelikula esainatu dute. Orduan ikusteak jun behar dugu pelikula hori. Nabaritzen duguna da pixka bat, Moriarty izena nolabait ezaguna egindala. Ez, lehendabiziko filmetan eta hemen agian, filma gehiago aipatzen zen, ez sortzaileak, eta hemendik kanpo Espainian, ginean, los vascos. Orduan, etzekiten gure izenik, etzekiten Moriartyren izena zertzan, eta bai ikusten degula orain, bai hemen, eta baita ere Madrilen, ez, nolabait Moriarty hitzak edo Moriarty izenak nolabaiteko bere lekua topatu duela, ez? Agian ez da ohikoena zinemagileen artean, igual ohikoagoa da musika taldeetan, ez? Baina nik uste lortu degula behintzat, hori gaientzea, ez? Nolabait esatea, gu Moriarty gea, eta gure produktuak Moriartyren produktuak dira, ez? Hori lortu ez dut ez da erreixa. Maspalomas. Gidoi gintzaz, aritu nahiko nuke beste gaurko podcastean, gidoia zuk idatzi dezulako, kasu honetan, Moriartyn, orain arte 4 edo 6 eskutara idatzi izan dituzue gidoiak, kasu honetan zuk idatzi dezu, eta gainera, nahiko pertsonala edo den eremu batetik jaio da, ez? Nola izan da gidoia bakarrik idaztearen prozesu hau? Hasiera batean beti hasten da bat idazten, ez? Orduan hasierako fase hori normala izan zen, beti hala egiten degulako, ez? Batek garatzen du zeo zer, eta gero agian besteak sartzen goaz, ez? Beti esan dut, baina agian La Trinchera Infinitan desberdina izan zen, ze horre, guk ideia izan genuen, bagenekien ze planteamendu egin nahi genuen, ez? Gutxi gora bera, baina lehendabiziko gidoia, ez bakarrik lehendabizikoa, beste bertso batzuk ere bai, Luiso Berdejok idatzi zituen. Orduan, kasu horretan lan egiteko modua desberdina izan zen, ez? Edo handian ere, lehendabiziko bertsoa Andoni de Carlosek idatzi zuen, eta gero sartu ginen, ez? Egia da, baina besteetan, nolabait, Moriarty kide batek idazten zuen lehendabiziko bertsioa, eta gero besteak sartzen ginen, ez? Edo sartzen gea. Eta kasu honetan, orduan, ni pandemian hasi nintzen, ez, ideia eta dokumentazio zati bat behintzat aurretik nuen. Bai, pixka bat residentziak nola funtzionatzen zuten, eta hori dokumentatzen egon nintzen, eta justo pandemia iritsi izan, eta orduan tratamendua idatzi nuen, gero diru laguntza bat lortu. Pandemia, konfinamenduak badauka pisu importantea. Bai, eta orduan idatzi nuelako nolabait ere hola sartu zan, ez? Eta gero hori bertsio bat idatzi, eta ja horrutzi izan, ez? Lankideek irakurri zuten, ondo gustatu zitzaien, eta nolabait ja hasi zian irusoinetik nolabait finantziazioa bilatzen, ez? Eta kasu horretan ze izaten da lehenengo? Aipatu duzu Zarregoitzen kontua, eta hasi zinela ikerketan, hemen Maspalomasen, dago lekua, daude pertsonaiak eta dago gatazka. Bai. Hiru zutabe garrantzitsu. Zein izan zen lehenengoa garatzen? Lekua, pertsonaiak, gatazka? Lehendabiziko gauza, zaila da batzuetan banatzen. Zoaz nolabait gauzak solapatzen doaz, ez? Eta astentzea igual gauza batekin eta gero bestera zoaz, ez? Ez daude bananduta guztiz, baina bai egia da, lehendabiziko gauza Maspalomas izan zen. Nik Maspalomas ezagutu nuenean, nahi izan nuen bertako giroarekin eta bertan ikusten nuenarekin zeo zer egin, ez? Baina gero, konfliktua edo sortu zanean Zarregoitzen baitan, nolabait horri buruz informatzen hasten zeanean, nolabait ere ikuste dituzu horrek dituen bereizitasunak eta nola dialogatu dezakeen gure historioan, ez? Baina era berean, zoaz baita ere paraleloan pertsonaia garatzen. Orduan nik uste guretzako pelikula honetan espazioak bai ziala eta niretzako gidoia idaztenen itzanean oso garrantzitsuak, ez? Azkenean pertsonaiari buruz asko esaten dute, ez? Eta nolabait orduan oso lotuta zeuden, ez? Eta baita ere, batez ere, bigarren espazio horren Zarregoitzaren evoluzioan
nolabait gure pertsonaian eragina du, ez? Hau da, hor badago nolabaiteko edo irekiera edo saiakera bat behintzat residentziaren aldetik, baina ordurako gure pertsonaia nolabait armarizatuta dago berriro ere, eta irekiera horrek nolabait violentatu egiten du, eta orduan zegoen nolabaiteko dialogo bat espazioen eta pertsonaiaren artean, ez? Orduan zaila zait esaten... Bai, azkenan naturalki organikoki eskutik doala, bat elikatzen bezala dihoaztela, ez? Hiru adarroiek. Bai. Aipatu dezu zahar egoitza, evoluzioa hitza, pixkat Maspalomasen forman barneratuz, evoluzio hori antzematen da, ikusle bezala, hasierako zati, koloretsu, festagiro... zoragarri hori horretan, austura modukoa dago, eta pasatzen gazar egoitzara, tonu berdeska batera, ez? Uste, berdeska dala hitz egokia. Gero, por cierto, Javi Agirre aipatu nahiko nuke. Bai, eta hor berdeskan Mikel Serrano ere aipatu behar da. Arte zuzendaria. Arte zuzendaria. Ze berak proposatu zuen nolabait esatea. Aizue, guazen berdea zahar egoitzarako gordetzea, eta guazen nolabait Maspalumasen alde neurrian bintzat berdea saiestea. Eta ze esaten zuen, berdea da eriotzaren kolorea, esaten zuen, el color de la putrefacción edo, hori da berak saiestu nahi zuena. Berak berdea Maspalomasen. Maspalomasen. Eta zarregoitzan nahi zuen berdea, hori, pixkate azpimarratu edo presentzia gehiago eman, ez? Bai, gero aipatuko dugu, artea, argazki zuzendaritza, 55 milimetroen kontua, ziruditzen zait, Javi Agirre ere gutxiegi aipatzen dala, eta Javi Agirreren lana ikusentzunezkoetan ikaragarria da. Baina, haustura hori iritsi aurretik, Maspalomas pelikulako lehenengo zatiari buruz aritu nahiko nuke, eta nik ustet, irudi hauek bakarrik hitz egiten dutela. Egun hori izan zan... Nola gogoratzen duzu, errodajea, nola gogoratzen duzu? Izan zan, hau zan, Kanarietan lehendabiziko rodaje eguna. Osea, hasi ginen zean, orduñan, residentzian, gero joan ginen Maspalomasera bereziki egun honetan, zehau da Winter Pridea ospatzen den eguna, eta bertan sartu ginen erabat. Hau benetako irudia dira? Orokorrak bai, eta gero motzetan, ikusten ditugunean, bertan grabatu zan, osea, festa egiten ari zan momentuan, baina inguruko jendea figuranteak dira, hau da, plano motzetan, ez? Eta beste badaude rekurso batzuk ere bai, eta hor normalean produkziokoek saiatzen zian denei, edo irudian agertzen zian denei baimena eskatzen. Nik ez dakit denen baimena baute dagon, baino bai saiatzen zinala horretan, ez? Eta izan zan oso egun, nik esango nuke polita. Baita ere intensoa. Claro, batez ere esten hauek grabatzeko zenbat toma, zenbat aukera, zenbat aldia grabatu. Hor bazoaz pixka bat dokumentaletan bezala. A ber, gero motzetan juten zinean, bai agian errepikatzen zenuela zeo zer, baina era berean desfilea aurrera zijoan eta desfileak irauten zuen, ez dakit ordu bete edo orduan nolabait aprobetxatu behar dezu eta rekursoak hartu, ez? Bai argi euki zer behar dezun bai edo bai, ez? Adibidez, gure pertsonaiak bereien terrazan, ez? Eta jendetza hor beran, ez? Ikusi eta olako plano batzuk zeuden oso argi planteatuta eta nolabait horiek atera behar genitun, eta hortikan aurrera bada bota eta bota, ez? Bi kamerakin grabatu zen egun horretan, eta gero hor ikusi ditugun azken irudiak bera tabernan dagoenean ja, eta bestearekin hitz egiten, hori ja beste egun batean grabatu zen, bai, hori ja kontrolatuagoa. Pelikulan badago kontinuidade bat, baina errodajean egun desberdinetan egin zen. Bai, hori beste egun batean egin zen, ez? Baina tabernan sartzen danean, gaueko giro hori, eta arratsaldekoa dana egun berean egin zen, ez? Eta azkenean, gogoratzen naiz batez ere Zorion egilor dela energia pura, baina amaieran jazeon leher eginda. Osa, Zorionen energia xautu zen errodajean, ez? Eta ez da erresa. Ez da erresa, ez. Ikusten den kolore, festa, momentu zoragarri hoiek eizatzeko kameraren bidez, ezinbesteko iruditzen zuen 35 milimetrotan filmatzea, zeluloidean, ez dakien arentzat. Bai,
Bueno, ez dakit, bai, ez, nahi bazuzuk azaldu, ez? Baina, bueno, gaur egun egia da, digitalak hartu dela pixkat pixua, eta hau izango litzateke pixkat, komila tartean, lehen egiten zien pelikula bezala, ez? Osea, zeluloidean, fizikoki grabatzea, horrek suposatzen duen, kostu ekonomiko, uste eukizen utela olako... Bai, logistiko, eta hori guztia, ez? Buru hauztea izan zen kontu hau? Ez gehiegi, bai izan genula arazo bat, gainea ekoizleek ekidin nahi zuten arazo bat, eta azkenean gertatu zen. Gauza da, bueno, ez dakit ezinbestekoa zen, baina guretzako aukera zegoen, eta aukera izan da, egin genuen. Batez ere Javi Agirrek defentsa handia egin zuen, Aitor ere oso, nik 35 milimetrotan 80 egunean egin genuen. Gero ja beste guztia digitalean egin dugu, ez? Baina nolabait esperientzia hori banuen, Aitorrek ez, eta gainera, baina batez ere ikusten zuen nolabait zeluloideak eman zezakela zerbait pelikulari, ez? Alde batetik alderdi, Maspalomasen edo kutsu evokatibo hori edo nolabait areagautu zezakela, eta gero baitere residentziaren edo nolabait ostasun kliniko hori edo nolabait baitere leundu zezakela, ez? Eta baitere atmosfera bat edo sortzeko lagungarria izan zitekeela. Orduan bai, defendatu genuen, aurrekontu aldetik egin altzen, baina egia da baitere, produktoreek hasieran esate dizutela, baina zeatikan, Claro, es que produktor baten ikuspuntutik. Bai, eta egia da baitere, Aitorrek beti esaten duen bezala, zeluloidearen onurak oso subjetiboak direla, baina izan ditzazkeen arazoak oso objetiboak dira. Eta orduan, gauza zan, produktoreek esaten ziguten. Bai, baina pentsa, gero roioren bat galdu egiten dela, gero gaur egun ez daude laborategirik Espainian, adibidez, eta erabaki izan Italian egingo zala. Horretzan zerbait gertatu, bidaltzean, edo zaki Xabier Berzosari entzunion behin. Kanarietan, grabatu genuen lehendabiziko egun hau, desfilearen irudi guztiak galdu egin ziren. Osea, bidalketa horretan, ze gaina Kanarietan egon da, aduanak beste modu batera funtzionatzen dute, eta... Bain parra egiten dugu, baina momentu hortan... Eta bidean galdu egin ziren, gu enteratu ginen, Kanarietan grabatzen genuen azkeneko egunean. Ja, aeroportuan ginean, Ander Sistiagak esan zigun, jakin dezazuela, lehendabiziko eguneko materiala galdu egin dela. Eta gatu ginen, uste dugu norbaitek esan du, transporte enpresan norbaitek esan du ikusi duela hor nonbait edo, baina, orduan, hasi ginen gero, handikan itzuli eta hurrengo astean, orduan jarraitzen genuen grabatzen, eta gaina... jarraitzen duten grabatzen, pentsatuta galduta zegola. Bueno, handikan agertu etzala, ez genuen pentsatu nahi ere etzala agertzen, baina... Era berean, ez ziguten ezer esaten, eta gaina Aitorretani etxean, orduñan, etxe berean ginen Anderrekin batera. Orduan bagenekien zerbait gertatzen bazan, segituan esango zigula. Eta ez zuen ezer esaten, eta astebete... Astebete egon zinaten horrela? Astebete ezer esan gabe, eta un elefante en la sala, horretzen inorrek ezer esaten, eta ja ostiralean, gertuatzen zego momentu batean, eta esateko, agertu da. Madrileko ez dakitze, uste Madrileko aeroportuan izan zala, baina azkenean, hor badago protokolo bat ere, eta hasieran ez dizute zuri sartzen usten, behintzat, zure bilatzen hasteko, hor nun bait, edo. Gero, 15 egun pasatakoan edo usten dizutela sartzen, edo norbait sartzen, eta, azkenean agertu zan, baina... Agertu zan, Jarri nahiz momentu batean zuen lekuan, ez dakit nolakoak zareten bakoitza, burua jaten dezun ez, baina nien nintzake ongo lasai astebete hori izan. Aitor negarrez hasi zan. Aitor urduriagoa da, igual. Bueno, eske gaina berak zeluloidearekiko defentsa handiagoa egin zuen, nik zalantzak nituen ere bai, eta bera izan zen oso... Momentu horretan batzuk pentsatzen, Aitor, ez genuen aukeratu behar, hau. Ni batzutan gaina puñetero bat naiz, eta ni ez nion berari ezer esan, baina bota nuela komentario ere bat, zeatik anin behar genuen zeluloidean, ez? Eta orduan bai, kristola saitua izan zan, gaina lantaldeak etzekien ezer, bagenekien Anderrek, gero produktoreek eta gu.
Orduan gero esan zigunean, rodaje erdian, eta bai, ze pasa da, bai. Bueno, dena ondo atera da, Bai. eskerrak. Bai. Gauza asko aipatu genitzake Maspalomasen inguruan, baina ezinbestekoa da, nola ez Jose Ramon Soroiz aipatzea, Vicente. Nola izan da, Jose Ramonekin lan egitea, gerora ikusi dugu. Egia da, berak, bueno, behintzat hori transmititzen du, ez? Ez duela gehiagi atera nahi, komunikabietan, mikroetan eta bar, baina ateratzen den bakoitzean, nik uste, ez? Jende gelditzen dela txoratuta berekin, bere, ez? Titularrekin, saria jaso zuenean, nola izan da berekin lan egitea, argi zenuenten hasieratik Jose Ramon Soroizek izan bartzuela, Vicente? Bai, argi izan genuen. Bueno, egia da, hasiera batean, oaindikan historia formartzen da honean edo, esatezula. Guk pelikula euskeraz egin nahi genuen, baina nera berean esaten genuen, igual izan daiteke, han ikusten dezun giroarekin Maspalomasen, aleman bat amizidana, edo, hasieran gauzak ez zuten formarik, ez? Baina ja erabaki genuenean ez, pelikula euskeraz nahi dugu izatea, buruan nuen eta hala partekatu nuen nerekideekin eta argi ikusi zuten ere bai buruan genuen Jose Ramon, ez, hasieratikan. Berarekin loreaken gauzatxo txiki bat egin genuen, ezagutzen ginen baina ez asko, eta berarekin elkartu ginen, eta bera oso beldurtia da, oso insegurua, baina eta segitxuan ja bere aurka argumentuak ateatzen, ez? Baina ziur zaudeten erekin, eta bai, guk zu egitean nahi dugu, baina nik ez dut entrevistarik egingo, eta ziur zaudete, eta bai, hori izan zen lehendabiziko gauza. Orduan, guk zu nahi zaitugu, zuk entrevistarik egin nahi ez badezu, hori kontratuan jarri daiteke, eta listo, ez? Eta, bueno, hain agobiatuta ikusi nune, hau askotan kontatu dut, baina hain agobiatuta ikusi nune, zea bilera horretan, Xabietan ikun ginen, ze Aitor eta Jon Marko grabatzen aizian, eta eniola sexuari buruz hitz egin. Argumentua bai, baina ez esan, aizu, baina hemen sexu asko egongo da, ez? Eta orduan gidoia bidali nion gero, eta mezutxo batekin, aizu, Jose Ramon, ez dizut lehenu aipatu, baina, bueno, ikusiko ez zuz, neko sexu estena desente daudela, eta baina lasai jungo geha hitz egiten. Eta orduan izan zen prozesu bat, berak irakurri zuen, eta esaten zuen, nik hau egiteko kapaza naiz, eta gustatzen, gidoia gustatu zitzaion, baina sexua hori nola, eta, bueno, jungo geha ikusten, edo igual, hasieran, igual dobleak, edo, bueno, ikusiko dugu nola egiten dugun, ez? Junginan pixkanaka eta sexuaren gaia hasieran oraindikan ez genuen erabat lotzen, ez? Eta azkenean, intimidade koordinatzaileak sartu zianean, nolabait hori dena, hori guztiak formartu zuen, ez? Eta egia esan oso lagungarriak izan dira. Berak aipatzen zuen, ez? Donostiko zinemaldiko prentxarrokan ia koreografia moduko bat sentitu zuela bera guztia. Bai, eta Jose Ramon, nik uste dut, ez da hori bilatu deguelako horrela izatea, baina egia da azkenean, nik uste oso inguru giro, bueno, konfiantzazkoa edo sortu degula, ez, aktore gehiengoak ezagutzen zituen, berarentzako, bera oso orduri jartzen da Madriletik datozenekin, ez? Bai. Madrila hitza asko esaten du, ez asko errepikatzen du. Eta oso orduri jartzen da horrekin, ez? Orduan, bueno, ikustean, Nagore berarentzako, daukate ia, ama alaba, uiaita alaba erlazioa. Egia da, badirudi orain, batez ere Espainian eta nazioetan, Nagoran buru eta Jose Ramon Soroiz orain deskurritu dituzte. Bai, karo, hauek Nagorek esaten zuen, nire lehendabiziko lanean Jose Ramon zeon hor, ez? Jaunda jaben. Eta orduan, bueno, alde hortatikan, berak nolabait ikusi du pixkanaka, ez? Bueno, giroa eta oso, bera seguru sentitzeko edo giro bat bazala, ez? Eta juntzan pixkanaka, bera ere konfidantza hartzen, ez? Eta nik gogoratzen naiz, makillajekoek esate zutela, azkeneko egunetan edo esate zutela. Jose Ramon ez da berdina, ez da pertsona bera, lehendabiziko egunean etorri zana, eta oain da. Oi, makillajekoek, karo, eske azkenan ordu asko pasatzen dituzte, ez? Makillajekoek. Eta egia da, eta gero Jose Ramonek esaten zigun, niretzako izan da nire bizitza profesionaleko esperientziarik onena, esaten zuen, oain ja retiratu naiteke lasai. Eta
Eta hoi oso polita da ere bai, ez? Noski ez dezu pelikula egiten horretarako, baina bagenekien berarentzako oso apustu fuertea zala, ez? Askotan, aktore adindu askok igual esate dute, baina nik adin honekin Ja, ze necesidade. Bai, da, ez? Eta konbentzitu genuen, bera konbentzitu zan, ez? Eta polita da ikustea, gero emaitza, ez? Emaitzak postasun asko eman dizkiola, ez? Eta gainera eraman duen esperientzia ere oso positiboa izan dela, ez? Bai, nik uste ezin zuela beste inork izan. Bai. Vicente, Maspalomas, Jose Ramon Soroizek izan bartzuen. Amaitzen juteko, pelikula Donostiako zinemaldian esainatu zen, eta, hor medio Espainiar batean ontzinaten hitz egiten pixkat jaialdien inguruan, eta pixkat sentitu behar dezuten validazio hori buruz eta galdetu nahi nizun. Alegia, behin pelikula gidoi edatzi zute, rodatu dezute, montatua dago, eta hasi behar dezute pixkat pelikulanen ibilbidea, ez? Jaialdietara aurkeztu, eta itxaronaldi horri buruz. Alegia, oraindik Donostia zinemaldia, edo Cannes, edo Venezia izan, jaialdi batzek aukeratzen zaituen arteko itxaronaldi hori nolakoa da, ez? Aipatzen zenuen elkarrizketa horretan, ez? Askotan ez dakazu perspektibarik. Pelikula ikusi ez dute 5, 6, 7 pertsonak edo lantaldeko pasean, baina berentan ez dakizu pelikula hori gustatuko dan, ez? Funtzionatuko den ala ez? Bai. Pixkat horri buruz galdetu nahi nizun amaitzen juteko. Batzuetan ez da itxaronaldia, normalean festivaletara bidaltze dezunean indikan pelikula ez dago erabat amaituta. Agian ja montajea amaituta dago, baina indikan soinu postprodukzioan lanean zaude, musika egiten ari da, kolorea indikan ez dago eginda, ez? Eta orduan normalean lanean jarraitzen dezu. Baina bai, noski, perspektiba erabat galduta daukazula, eta bai, agian guk normalean prueba pase batzuk egite ditugu 2 pertsonekin, 4 pertsonekin, ez? Eta haien eritzia jakiten edo hortikan nolabait konklusioak ateatze dituzu, ez? Baina era berean ez daukazu nolabait festival bateko edo eritzia, ez? Orduan garrantzitsua da guretzako, amorru pixka bat emate dizu ere bai, ze azkenean, nik uste dut, festival batek ezartzeak ez duela esan nahi pelikula gaizki dagoenik, eta pelikulak nolabait bilatu dezake eta aurkitu dezake bere bidea festivaletatik kanpo, baina egia da baita ere, gure mailako produkzioentzako nolabaiteko trampolin garrantzitsu bat badala, ez? Erakusleio oso garrantzitsu badala. Eta orduan zaude beti hoien esperoan, ez? Eta orduan nik adibidez zean Maspalomasen bai izan zala, nik uste beste batzuetan, baina noa indikan gehiago perspektiba erabat galdutan ekan, Galduta, ez? zenokan. Bai, eta orduan beraien ahotik entzutea pelikula gustatu zitzaiela eta saio ofizialerako nahi zutela, kriston lasaitua eman zidan, ez? Postasuna bai, baina batez ere lasaitasuna. Bai. Zinezalea zea? Bai, baina ez dakin nahi zen hain zinefiloa, esan nahi, zinefiloa, bai, denetik ikusi dut, eta baina... Ez hau galdetzen ez, jende asko esaten du, zine zuzendari izateko ezinbestekoa dela, zinezalea izatea. Ezinbestekoa da? Hombre, zinea ikusi behar da. Ikusi behar da. Ez que bain dela gutxi, ez da bai dau izan nuen Aitorrekin. Eta ni hasieran agian kontrako posizioa edo... Bota, guazen ez da bai da. Hartzearen esan nion ez. Ez zala beharrezkoa. Baina bai, nik uste bai ikusi behar dezula. Agian ez dezu izan behar, edo nire kasua mentzat ez da horrela, nik ez dut, ezakit adibide bat jartzearen, Godarren filmografia osoa ikusi, edo Godar esaten duten bezala, ez zuzendari askoren, eta badaude film esanguratxo asko ikusi ez ditudanak, ez? Baina bai gustatzen zaite zinea, esango nuke, zine desente ikusi detela, baina batez ere nik uste dut, galdetzen badiazu, batez ere gustatzen zaidala zinera joatea. Nolabait ritual hori, aldarrikatu dezagun. Saio honetan, podcast honetan beti zinearetutara jutea. Bai, eta ritual hori asko gustatzen zait, ez? Eta noski pelikulak eta pelikulak ikustea. Baina bai batzutan,
gaina oain plataformekin gertatzen zen, leno bideoklubetan gertatzen zena, sartzen zinala, eta zinan horri igual, ordu tapiko pelikula bat. Hau ere, hasiera elkarrizketan bezala gure adinaren sintoma da, bideoklubetaz hitz egiten nahi gea, baina egia da bideoklube zuten xarma hori. Entzule batzuk ezakite zer dan. Baina, azkenian batzutan sartzen zea, hasten zea begira, ez, eta hau ikusiko nuke, baina gaur ez. Hau ere bai, eta gero aukeratzen dezuneako, gero lo hartzen dezu igual, osea. Denbora gehiago pasatzen zu, aukeratzen ikusten baina hori pasatzen da. Baina, bueno. Jose Mari Goenaga, eskerrik asko. Zuri. Tartetxo, bueno, ia oso azkar pasatzen dela, gehiago hitz egingo nuke pelikulari buruz, azurelenari buruz, baina hemen utzi behar dugu, beraz mila esker. Baina beste egun batean. Beste egun batean. Jose Ramon Soroizekin etorri zaitezke. Hori. Biak mano imano. Hemen Madrildik urrun gaude, orduan hemen gustora tratatuko dugu. Hoi da. Eskerrik asko. Eta beste aldean zaudeten hoi ere, eskerrik asko klaketa entzun edo ikusteagatik eta beste bat arte. Mila esker. Eskerrik asko. Klaketa entzun duzu. Euskal Zineari buruzko podcasta. Zuzendaritza, gidoia eta aurkezpena Gaizka Izagirre. Irudi grabaketa eta edizioa Mara Narro eta Lander Raion. Audio grabaketa eta muntaia Iñaki Bera Etxe. Diseinua Mara Narro. EITB Median entzun eta jarraitu dezakezu klaketa. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Timeen ekoizpena.